Ere, elkarrekin Podemosek jarrizpen nola baitere mai gainean Osakidetzako lan eskaintza publikoaren ustezko iruzurraren gaia, eta gaur Lander Martinez, Podemos aldu guren idazkari nagusia daukagu gurekin. Martinez jauna, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara. Ezagutzen duzuzuk, Murga Andrea? Ba, nik bera ez dute ezagutu oraindik. Egia da nire taldeko pertsonak ja ezagutu zutela baitare honen gai honen inguruan hitz egiterakoan, eta gehien bat eskaintzen eredu berriaren inguruan hitz egiterakoan, baina oraindik ez dugu nik gutxienez ez dute kontaktu zuzenan ikizan. Eta ze iritzea okazu zuen taldean, zure taldeki ze iritzea okate? Bueno, ba, oraindik bere politika ikusi arte ezin dugu jakin. Argi dago berak testigo hartzen duela Darponen eskutik eta bere taldetik datorrela zuzenean, eta argi daukala linea kontinuista bat jarraitu nahi duela gutxienez Darponen osasun politikan. Orduan, guk osasun politikarekin gure kritikak egingo ditugu tokatzen direnean, baina argi dagoena da ezin duela linea berbera jarraitu lan eskaintzen iruzurrean. Argi geratu delako eta Darponen dimisioa froga da, nik uste dut iruzurra zegoela eta filtrazioak zeudela, guk demostratu genuen bezala bere egunean. Beraz, uste dut argi hartzea edo argi izatea Murga Andreak hau arazo handi bat izan dela berdintasunaren kontra juten dena edo aukera berdintasunaren kontra juten dena urte askotako arazo bat izan dela, eta orain hau atera denean egien entzun dugun esaldia izan dela danok genekien hau gertatzen zala, orduan asko dago hemen aldatzeko, eta espero dut bide hori martxan jartzea, eta argi izatea hau aldatu egin behar dela, eta ezin daitekeela jokatu ez osasun sistemarekin, eta ez aukera berdintasunarekin guretzat osasun sisteman lan egindugo duten jendearekin. Entzuten ere, horre buruz galdetu nahi nizun, hau guztiez egiten gertatzen zela, Joseba Egibarrek ere horren arera esan zuen, Darpon sailburua arduraduna bai, baina erruduna ez, zuri nabardura horiek zer esaten dizute? Bueno, nik Elkarrekin Podemosek ez du inoiz Darpon sailburua errudun bezala jarri mai gainean. Bera, arduradun politikoa da. Eta arduradun politiko bezala, baita ere akats handiak izan ditu azken 10 hilabeteetan. Ze azkenean, eta baita ere jakin behar da, OPEen iruzurra ez dela izan bakarrik Osakidetzan gertatzen ari den gauza bakarra. Baita ere, egon dira lanaren inguruko liskarrak, egon dira orain 140 milioi bueltatu behar zaizkio langileei, hainbat gauza egon dira, baina hori alde batera utzita, gauza da, hau atera zenean, lehenengo egin zuena, Darpon sailburuak egin zuen lehenengo gauza da, ezezkoa esatea danari. Ez da existitzen, ez da segertatzen, iaia gezurra zan ere edo tapatu berak zekien dana, ze argi dago ezin daitekeela sail baten sailburu izan, hau guztiok badakigu gertatzen ari bada, berak ez du jakingo, jakingo zuen, eta gero, eta orduan, eta kudeatu gabe gainera. Ze gertatu da, pausuak eman direla, eta ja ez bakarrik legebiltzarrean argi utzi dugula batzuk hau gertatzen ari zela, bizik eta ja fiskaltzak ere esaten du hau gertatzen ari dela, eta ja ezkenean, Eusko Jaurlaritzak ez du beste aukerarik, eta esaten du, egia da, arduradun politiko bat dago, eta ez bakarrik iruzur honen inguruan OPE honetan eman delako, baizik eta eman den kudeak eta osoaren inguruan. Ez que 10 hilabete pasa egin dira, hau, mai gainean jarri zenetik. 10 hilabete, guk mai gainean jarri genutik izenak jakiten, ez, edo asmatzen. Orduan, 10 hilabete hauetan zagertatu egin da. Ez errez. Egunero, atera dira gauza berriak, egon dira arazoak denuntzia egin duten langilekin, ez dira babestu, ez dira aldaketarik jarri mai gainean. Kargu gabetzak egon dira, berandu agian, zuen ustez? Gauza da, kargu gabetzak egon dira, baina inoiz ez, sailburuarenak. Lehenengo, bere taldea kargu gabetu egin du, eta azkenean ja, argi geratu da, hemen arduradun politiko gorena, Darpon Jauna zela. Eta arduradun politiko bezala, arduradun politiko goren bezala, tokatzen zaiola,
ba, dimititzea ez duelako ez iruzurra kudeatu publikora atera baino lehen, baina ez da ere publikora atera eta gero. Eta orain Jaurlaritzari nola gelditzen zaio gobernatzeko testu ingurua edo zelaia, ez? Batetik sailburuak dimisio emandu, bestetik oposizioa bat eginda dagoela dirudiain bat gairen inguruan, aurrekontuak ere ezin izan ditu onartu, zuzero horrek asteburuan esaten zenuen, hauteskundeak ere ateiok egon litezkela. Bueno, nik esan nuen lasaitasunarekin hartzeko, ez? Nik uste dut gaur egun ez dala momentua hitz egiteko hauteskundei buruz. Bi hauteskunde dauzkagu aurretik, jendeak eskubidea du hauteskunde hauetan pentsatzeko, hauteskunde jakiteko ze alkaten dituzten, ze diputatzen dituzten, eta ezin dugu politikeriarekin jokatu egunero, hauteskunde berriak sartu, bueno, uste dut ere demokraziak bere epeak badituela eta respetatu behar direla. Gaur egun gertatu dena eta ikusi dena baita ere Eusko Alderdi Jeltzalearen erreakzioarekin, ez? Izan dela oso defentsiboa, baita ere oposizioaren kontra jotzen, eta oposizioak bakarrik bere lana egin du, dela gobernua kontrolatzea, azkenean oposizioaren lanaren erdia gobernua kontrolatzea da, eta bestea da proposamenak aurrera ateratzea, gure lana egin dugu. Baina hau bereien ahuleziaz kontziente izan dira orain. Asko hitz egin da gobernuaren ahuleziaz minorian daudelako. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea ez dago ohituta minorian egotean. Eta zer gertatu da? Ba, soberbia pixka batekin jotzen duzunean, zure proposamenak aurrera ateratzera, edo aurrekontuak aurrera ateratzera, edo negoziatzera, edo elkarrizketarako zure kapazitatea oso txikia denean, ba, ezin daitezke gauzak aurrera atera, eta hori gertatu zaio Eusko Jaurlaritzari. Baina horren zure tesia da, hauteskunde aurrerapen bat egon litekeela Urkullu lehendakariari agian kalkulo elektoral baten arabera komeni zaiolako eta bere bure indartu ikusi dezakelako udazkenean. Bueno, bere kalkuloak egingo ditu. Gaur egun guk ez dugu eskatuko hauteskunde aurrerapenik. Beste gauza bat da, analisi bezala Urkullu lehendakariak ikustea komeni zaiola hori egitea, igual ez gaur, baina bai uda pasa eta gero ikusita ez dituela segurunik aterako urrengo aurrekontuak. Baina baita ere nik esango dizut, ez dut uste positiboa izango denik Jaurlaritzarentzat hauteskunde batzutara jutea nun. Seguru batek dimititu ditu, bizu, bi aurrekontu ez dituzu aurrera atera, planteatu dituzun 28 legeetatik gaur egun bakarrik atera dituzu 8. Orduan zure ustez lehendakariaren agenda horretan badago hauteskunde aurrerapena? Bueno, lehendakariaren agendan egon daiteke, baina nik uste dut lehenik eta behin oniri gustatuko litzaidake, behar bada, igual desio bat da eta ez analisi objektibo bat, lehendakaria saietzea lidergoa hartzen bere gobernuaren inguruan eta saietzea elkarrizketaren eskua zabaltzen oposizioari gauzak aurrera ateratzeko eta proposamenak aurrera ateratzeko asumituz minorian dagoela eta bere proposamenak ez direla ehuneko ehunean aterako eta aldatu egingo direla oposizioarekin lan egin behar duelako. Hori izango zen nire desioa, baina argi dago bi urte eta erdi pasata hori ez dela gertatu edo zailtasun algo asko izan dituela Jaurlaritzak elkarrizketa marko bat izateko oposizioarekin. Zuk esan duzu, garaian garaikoa, lehenengo apirilaren 28ko hauteskundea dauzkagu. Horre 2015 eta 2016an, Espainiako gorteetarako hauteskundetan, Elkarrekin Podemos nagusi izan zen. Hori berriz ere lorgarria da, gaur egungo testu inguruan? Lorgarria bai hortik gatozelako. Ezin daiteke begiak tapatu eta esan ba, inkestak oso onak direla eta lehenengo posizioa ematen digutela. Ez da lako hori gertatzen ari. Egia da, beherakada bat jasaten ari garela, baina hala ere ikusita estatuan izaten ari garen beherakada inkestetan, ze gero kanpainan asko gauzak asko aldatzen dira eta gehiago gainera denbora hauetan nun botoaren aldaketa oso handia den eta gazteen artean asko are handiagoa. Bueno, ba, hemen oraindik ere, bueno, etxe honetan egindako azken inkestan, bigarren lekua ematen digute eta gainera Gipuzkoan ba, enpate tekniko batean EH Bildurekin, ez? Ordun
Nik uste dut gauzak boto gutxitara jokatuko direla urrengo asteetan eta urrengo hauteskundeetan, eta geure aspirazioa lehenengoak berriro izatea dela. Eta hori da guk lortu behar duguna, eta hortik gatozela, beraz, oso argi izan behar dugu, egun batean, 350.000 pertsonek posta eman ziotela Podemosi, eta pertsona horiei zuzendu behar gara, eta hitz egin behar diegu, eta esan argi eta garbi, geure prometitutakoa, guk esan dakoa bete egin genuela, eta baita hurrengo urteetan beteko dugula, seguru eta ez jokatuz, bueno, ez Alderdi Popularrarekin eta ez Ciudadanosekin beste batzuk planteatzen duten bezala. Eta hori dago zuzentzen diogun mezua, beraiek berriro ere errepikatzeko boz hau. Entzuten ere, Alderdi Popularra eta Ciudadanosekin jokoan egon litezken Alderdi Sozialista eta Alderdi Jeltzalea, pentsatzen dute atzo ere Roberto Uriarte gautan hartu zituelako. Bai. Mundu guzti ari da boto erabilgarriaren inguruan izketan, ez? Zergatia boto erabilgarria Podemosena, doze? Bueno, ba, nahi duzu saltzen dizut eskaparate osoa, eskaparate osoa. Boto erabilgarria zergari getorri den mai gainera horla kolpetik eta guztien hau tan da. Boto erabilgarria azkenean datorrere, ez momentu honetan, ba, blokeak sortu egin direlako kanpainan, ez? Eta azkenean, badago argi, eskuineko bloke bat dagoena, geure eskubideak eta geure askatasuna arriskoan jartzen duena beraien proposamen politikoekin. Eta horren aurrean, bloke aurrerakoi bat sortu egin da. Gauza da, nork bermatzen du bloke aurrerakoi hori aurrera jungo dela, edo bloke aurrerakoi horretan aldaketak ez direla egongo? Horregatik guk plantatzen dugu Elkarrekin Podemosek hori bermatu egingo duela. Azkenean Alderdi Sozialistak oraindik Ciudadanosekin jokatzeko malgutasuna planteatu egiten du. Guk ez, guk argi daukagu alde horretan ez garela egongo. Guk bakigu gobernu aurrerakoi bat nahi dugula, nazionalistasuna defendatzen duena, geure eskubideak defendatzen dituena, euskal agenda soziala defendatzen duena, eta Pedro Sánchez eskerrera bultzatzen duena azken hilabetetan egin dugun bezala. Hau ez da guk saltzen dugun edo asmatzen dugun gauza bat. Ez que azken 10 hilabetetan edo azken urtean hori da egin duguna, eta materialki demostratu egin da, adibidez, soldata minimoaren igoeran 900 €. Zuk uste duzu Alderdi Sozialistak Ciudadanosekin bat egin dezakela gaur gaurkoz? Gehiengo bat izango balute... Nik uste dut arrisku hori badagoela. Eta Ciudadanosek esaten duen Sánchezekin ez duela ezer jakin nahi. Baina gero, baina hori kanpainan bidaltzen diren mezuak dira, nire kezka ez da Ciudadanosek esaten duena. Nire kezka da Alderdi Sozialistak esaten ez duena. Ez delako izan argi edo nahiko argi esanez Ciudadanosekin ez dela jungo gobernu batera. Eta oraindik hori malgutasun hori edo margen hori mantendu egiten duelako. Eta Ciudadanosen papera orain eskuinarekin konpetitzea da, baina gero gobernua izan dezakezunean, bakizute, batzuen promesak asko aldatu egiten direla. Eta Ciudadanos gogoratu egin behar dugu zen olako indar politikoa den, ez? Indar homogeneizatzailea, indar zentralista, ia jakobinoa, Estatu Espainiarra ulertzen duena unitate bat bezala diferentziarik ez, errespetatzen ez duena ez nazionalistasuna, ez geure legea, geure estatutua, ez kontzertu ekonomikoa, orduan horrelako gobernua. Alderdi Sozialista hortik gertu ikusten duzu? Bueno, nik Alderdi Sozialista ikusten dut hainbat aukera manejatzen ari dela gobernuan mantentzeko. Beraien buruan, lehen aukera delako gobernuan mantentzea eta gobernuan jarraitzea. Gauza da, zenolako bidelagunak aukeratuko dituzten. Eta orain arte, gu aukeratu gaituzte bidelagun bezala. Eta badakite gainera, asko eskatuko diegula, ez? Eta gainera, euskal gizarteak hori eskatzen duena, ez? Beste gunean, ere, etxenetako inkestan hori argi geratu zen. EUko 86ak, Podemos barnean dagoen gobernu bat nahi du. Alderdi Sozialistarekin, eta Alderdi Abertzalekin, edo lortzen den gehiengoa. Guk argi esaten dugu, geure aukera ere hori da. Eta aukera bakarra gainera. Alderdi Sozialistak esan dezala, ea hori den,
beraien aukera bakarra ala ez. Boto erabilgarriaz haratago fitxaje eta zere asko ari gara hitz egiten. Zuri zer iruditzen zaizkizu alderdi egiten dituzten fitxaje hauen? Normalean gizarte zibiletik datozen lagunak dira eta politikara egin dezaten ekarpena alderdiek begionez ikusten dute, alari dira behintzat erakusten. Bueno, nik beti ondo ikusiko ditut fitxajeak. Nik uste dute alderdi bate irekitzea, ez bakarrik alderdi barnean dauden pertsonei edo aparato barnean dauden pertsonei, baizik eta gizarte zibilarekin kontaktu zuzena izatea eta ekartzea pertsona horiek alderdi batean lan egitera, bueno, ba, beti izango dela perspektiba positibo bat. Baina, bueno, orduan hor, ba, alderdi bakoitzak bere orekak izango ditu eta bakoitzak jakingo dute ni ez naiz kritikoa izango fitxajeekin. Izan daiteke kritikoa zen olako fitxajeak egiten direnean, ez? Ekartzen baduzu, hori Coca-Cola enpresaren zuzendari bat, zeure alderdi politikoa, bueno, ba, argi dago zein den, Ciudadanosen kasua bezala, argi dago zein den zure proiektu politikoa, ez? Bueno, ba, enpresa handien proiektua, orduan, bueno, ba, izango naiz kritiko horrela fueko pertsonak politikara ekartzeagatik, ez fitxajearen konzeptuagatik. Eta zuen, bakit askotan galdetzen dizuegula, barruko liskarrei buruz eta Podemos momentu honetan autonomia erkidegoan lasai dago, ze Asumerin eronen kontuare atera berri da, babes eskia egin du, ez egin beste alderdiari, baizik eta batzar nagusi egin di babes eskia, orduan, zer lekutan uzten du horrek alderdia? Beno, ba, hori bere aukera da, baina eskaera egiten dio, batzar nagusiei nik ulertzen dut, ba, bera interpretatzen duelako batzar nagusien langile bezala, beraiei eskatu behar dielako lehenengo horrelako laguntza. Beno, nik askotan esan dut, nik uste dut talde horretan lanona egin dela, egon direnen arazoak saiatu egin gara konpontzen, eta ez da bukaera bat talde honetarako. Baina hor, antikapitalistak gailendu egin dira talde horretan, eta momentu honetan frikziorako arrazoi dira, Podemosen barruan antikapitalistak? Ez, nik uste dut horrela, oza, beti egongo dira taldeak, barne taldeak, eta horretan ez dago arazoi, nik uste dut lortu dugula barne horreka bat, nun, bueno, jakin da, bueno, mekanismo demokratikoak baditugula geure zuzendaritzak aukeratzeko, bueno, ba, nik uste dut horrekak lortu egin ditugula barnean, horrez ez nintzateke sartuko, baina gero, egia da batzutan, arazo puntualak ateratzen direla, eta guk horren inguruan ikasi behar dugu, eta baita ere, nik uste dut, bermatu dezakegula horrelako arazoak ez direla egongo hurrengo legegintzaldiko talde instituzionaletan. Zuen normalean nahiko argitze egiten duzuelako gatazke buruz, baina horrek alderdian uzten duen irudia, horrek zen horretan kezkatzen zaitu? Bueno, erik eskatzen dut askotan, geure arazoak barnean konpondu baino gehiago, kanpoan konpontzea, nik ez dut inoz izango barne arazoi buruz hitz egiteko, baina nik uste dut hor, egin behar dugun esfortzua da baita ere, nik uste dute, irudi hon bat ematen alderdi politiko bezala, nahiz eta danok jakin eztabaida barne eztabaida ditugulako, hori alderdi guztietan ematen da. Eta betik eskatu goiuko dit geure Podemosen inguruan hitz egiten denean, bueno, liskarri buruz hitz egitea eta ez guk egiten dugun politikari buruz. Berdan, niri tokatzen zaiden paperean, eskari nagusi bezala Euskadin, beti saiatuko naiz, barne arazoak, barnean konpontzen edo gutxienez, kondizioak edo baliabidea jartzen barne arazo gutxi egoteko. Eta, ateratzen badira, emango ditugu behar diren azalpen guztiak, eta saiatuko gara ere bai geure botanteak eta jende osoak ulertzen zergatik gertatu daitekeen horrelako arazo bat. Beste lerrauru potente bat, Vox alderdiak Podemos ilegalizatzen nahi du Espainiaren batasuna ez duelako bermatzen. Ze esango dizut. Nik Voxen inguruan hitz gutxi erabiliko ditut, baina argi dago eskuin muturreko alderdi bat ari dela sartzen saiatzen geure erakundeetan, eta horretarako kontu handia izan behar dela, eta kontu handia izan behar da beraiekin itundu nahi duten alderdiekin. Alderdiak ilegalizatzea, uste dut argi eta ikusita dagoela hori ez dela bidea inoiz konponbide politikoak izateko, eta nik nahi gaut eztabaida politikoaren laguna izatea, ilegalizazioaren laguna izatea baino. Baina Espainiaren batasunaren inguruan Podemosek zer iritzi izango luke? Gure iritzia beti izan da berbera, guk
errespetatzen dugu nazionistasuna, estatuaren nazionistasuna, ulertzen dugu hori delako estatuaren konfigurazioa, eta ulertzen dugu baita ere egotea eztabaida edo galdeketa prozesuak, bueno, ba, harreman hori aldatu nahi duten lekuetan, baina geure proiektua pasatzen da, ba, gaur egun Espainia konfiguratzen den bestalaren jarraipenean. Askatasun gehiagorekin, lurraldeen artean, federalizatuz edo konfederalizatuz estatu espainiarra, argi dago gaur eguneko eredu, lurralde eredua akatuta dagoela, hori argi ere esan dugu eta eguneratu behar da, konstituzioa eguneratu behar den bezala, baina, bueno, ba, gure proiektua izango zen, beharrak edo behar demokratiko dituzten nazio horiek saiatzen, bueno, Espainiaren barnean jarritzea. Beste kontu bat esan du Santiago Abascalek, eta da, gaur entzun diogu, irakurri diogu beto esan da, herritar bakoitzak armak erosteko eta erabiltzeko askatasuna izan beharko lukeela. Bueno, pues nire hori iruditzen zait, beste ideia, bueno, oso txar bat, baina gainera, ez datorrela bat, ez Espainian, ez Euskadin, ez Europan biziren errealitatearekin. Ez dakit, ze kontzeptu politiko dagoen hor atzetik hori pentsatzeko, edo bakarrik, bueno, ba, berari bere ohean etorri zaion ideia bat izan den titular bat lortzeko. Baina nik uste dut zorionez, hemen ez dagoela horrelako pentsamolderik, ez dala pentsatzen jendeak armak izan behar dituela, edo are gehiago, badaudela lurraldeak Europan, inkluso poliziak ez dituen erabiltzen armarik. Uste dut hori dala geure pentsamoldea eta ez gizon honena, ez? Armas.es, atariari mandion elkarrezketa batetik dator, eta agian horregatik ba, ardatz edo gai, ez, armak. Ezkerraren egoeraz galderat egin egin dizuk izan, Txiki Muñoz, elako idazkari nagusi izatetik, ba, erretiratzear dagoen momentu honetan, behin eta behin entzuten diogu, eta gure ere hemen esan zigun, nolabait ere, ezker politikoa ez duela elak bere aldarrikapenetan bide lagun, ezker politikoa faltan botatzen duela. Zuri horrek ze ziritzi pizten dizu? Bueno, izan ere, La Navalenetan nik ikusi zaituzte zuen, nola baitere, aldarri hori hartuta, ez? Bai. Gero, kritika hau egiten du, bai. Txiki Muñozek. Beno, nik ulertu ezaket, beraien kritika, baina baitare ulertu behar da, beraien kritika sindikatuaren perspektibatik datorrela, eta, bueno, ba, sindikatuen eta alderdi politikoen estrategia askotan ez datoz bat. Baina nik uste dut errebintikazioi buruz hitz egiten dugunean, bai elaren eta beste sindikatuen errebintikazioa gutxienez Elkarrekin Podemosen esanetan askotan egon dira. Igual beste batzuetan, bueno, ba, eraman behar den estrategian ez gator bat, baina normala da. Bueno, beraiek entitate politiko bat dira eta gu beste bat. Nik uste dut ni ez nahez hartzen beraiek bueno, lan zentroetan egiten duten lanaren inguruan. Berak ere kritik egiten zuen hemen egon ziren nolabait ere diskurso politikoa nondik joan, ezkerrak ere instituzionalizatze edo bilatzen duenez, nolabait ere ezkerren ardatza mugitu egiten dela. Eskuineko mezu politiko gehiago ezkerra bera ere pixkat eskuinera mugitzen dela, ez? Bueno, ni ez nago ados. Horrekin, nik uste dute ezker politikoak, edo gutxienez Elkarrekin Podemosen mezuak oso argiak izan direla geure espektro politikoan, argi bultzatu egin dugula berdintasuna, genero berdintasuna, ezberdintasunaren aurkako borroka, pobreziaren aurkako borroka, langileen defentsa, geure industriaren defentsa, geure babes sistemaren defentsa, orduan nik uste dugu alderdi politiko gezala oso argiak izan garela, eta baina ulertu behar da ere, parlamentu batean gaudenean akordioak lortu behar direla, eta akordioak ez dira nik nahi dudana eta bakarrik nik nahi dudana. Hori da, nik Eusko Jaurlaritzari kritikatzen dio dana. Nik ezin dut berdina egin gero akordatzen dudanean, eta noski ere akordioak egiten dituzunean, ba, batzutan, zeure proposamenak lehundu egin behar dira. Eta suposatzen dut, beraiek negoziatzen dutenean, ba, konbenio bat edo beste gauza bat, horrelako prozesuak ere jarraituko dituztela. Hala ere, beti izango interesgarria elaren proposamenak entzutea, beste sindikatuenak bezala, eta uste dute Txiki Muñozen argitasun politikoa, bueno, ba, kontuan hartzekoa dela baita ere.